este despacho! ¡Venga, Doañic! ¡Vete! Kontatuko iguzi ze txiringito montatu duzuen hemen? Kafe pizka bat edaten gero gaua ondo pasatzeko eta partxiz partida bat. Bate, baina ondo. ¡Que viva Cuba! Partxiz dominó, lo que sea, que viva Cuba, niño! Osa, kafea importantea gaur, ez gaur luzea duzue? Ez negon behar gara. Zer ordura arte egoteko asma duzue esna? Bi, hiru, bai, tranquilamente, bai. Partida amaitzen denean. Kubano bezala prisari gabe orduan, eh? Eta libre. Antidoping proba egingo dugu! Antidoping proba sekretariari. Antizionismoa. Saldu zera izateten egiten. Gu gara KOI, Komite Olimpiko Internazionaletari gara, kontrolatzen olimpiada hauek, herri asken olimpiadak modu garantiekin aurrera baten ari direla. Eta zer atera da zuen azterketetan? Denetarik hemen dago Jamaika dagoela nahiko positibo handiekin. Izugarria da lehenengo urtea hemen Kuadrillas aldatu zarela entzun dugu. Bai, pedazo transfoa, baina bakizu zer, hemen amurrio garrantzitsua da kuadrilletan parte hartzea, eta berdin du non. Entzun dugu zarela hemen dagoen behirik errebeldeen. ¿Cómo es? Ojo yo. Nondik eskapatu zarete? A ver. Berez betezeko... Claro, baserri batetik, baina, claro, eske... bertako egoerak... Gero honekin, Retes da pizkat Aiaraldeako salvaje oeste? Obvio, eske Retes... Eta Luyano, oiga, bete! Zer da salvaje oesteago, Retes edo Luyando? Luyando! Rete! Luyando! Rete! Zer da hemen montatu zuena? Oktoberfesta montatu dugu aurten. Eta zelan doa taberna, rentagarria da edo dena ari zaitetan? Gutxi, porque beratzen da guztia lurrera. Eta doainik ari zaiteratzen tragoak edo pagatu behar? Pagatu dugu 10 euro hasieran, eta gero guztia doainik, ja. Eta karrozarekin, posik emaitzarekin edo uste duzue... Ni trenez gutxi, baina bueno, ikusteko da, momentuz, así que... Hobetu ziteken? Igual bai, baina bueno. Montatzen zen egara, así que... Orduan, kuadrilen arteko lehia hemen ez da importantena, ez da? Zondo pasatzea da azkenean, eta hori, disfrutatzea. Eta Garagardo barrilla bukatzea, beba, imaginatzeu? Ez dut uste, baina bueno, espero zeo zera gaitza, que sea. Tragoak zer dira, doainik edo pagatu behar dira? Guztiz doainik! Da, herriaren txat! Herriaren txat zabita egiten, oso? Orduan, arrakazta bat duzue, jarriko zue taberna aurrengo urtean, beba? Noski! Aurten montatu zue Kriston Karroza. Espektatiba altua egituzue? Nik uste duaitz, baina kompetitzea dago elbolirekin eta trotorrekin. Ondo pasatzea da garrantzitsuena. Espero dugu irabazta, baina bueno. Osa, beste kuadrillenak ere... Bai, potentak dira. Baina gizu zema denbora gutxiko da bera, eman duzuen hau montatzen? Hilabete terdi bi, baina bueno, lehenengo izan ziren sin más. Bozetoak. Emaitzarekin posik imaginatzen dut, eh? Bai. Ez da guzti zonda atera elektrizitatena, baina bueno, guzti... Ikusgarria bada gutxienez, beraz zorionak horregatik. Gaurko gaua zer, luzea izango da? Espero dugu baiet. Gainera... Zuetako norbaitek kontatuko dugu zer den hemen montatu duzuena? Oker klandestinoa. Eta zelan doa partida? Gutxi gara bera, Irabazi duzu? Eta zer irabazi duzu? Okerreko partida. Baina zein da saria? Olin. Eta tabernak nola funtzionatzen du? Dena doainik. Zenba demora gozaetan montatzen? Hilabete batez lan egiten, baina bueno. Eta posik emaitzarekin? Oso posik. Aurten bai. Irabaziko duzuela uste duzue? Espero dugu baiet, baina ez daki gurendi. Eski baiet. Aurten gure urtea da. Sorte hon! Zuek zarete retaguardia. Ardura handia da? Ez. Zuek zein behar duzu, ritmoa jarraitu edo... Ondo pasatzea. Zertan mozorratu zara zu? Zein? Zertan mozorratu zara zu? Ez dakit. Liloren aizpa uste udela. Liloren aizpa. Ez dakizu ez da nola ditzen den, ez da? Ez, alaba esan dit.
Baina pelikula ikusiko zenuen. Ba ez. Ez da. Etorri zara hemen, Bai. Aboleo, bai, beka. zelan nahi zaite pasatzen. Primeran. Ondo, Bai. Gaurko eguna berezia da Amurrion. Bai, egun polita da, mundu guztia dago gogoekin egun honetan. Oso ondo, eta karrozak nola baloratzen duzu karrozen kalitatea aurten? Ba, gero eta asko sobeto egiten dute, gazteak egiten dute kristo lana, eta nik uste dut administrazioatik oso gutxi baloratuta. Ze kristo lana egiten dute, eta gero zubientzak eta horrela igual dutu dut, pizkatxo bat. Gehiago baloratu beharko litzateke hemen egiten den lan guzti hau, Bai, gazteak bai, kristo lana egiten dute. Oso ondo, mami, esker eta oso, no pasa. Vale, venga.